Ongi etorri Nortasuna sarean 2025 jardunaldira. 10 aldiz antolatu dugu jardunaldi hau eta Puntu kooperatibako kideok eta esango nuke gure xumean bide polita egiten ari garela. Kezkatuta nago adimen artifiziala eta adimen artifizial sortzailea deitzen ari garen plataforma, zerbitzu eta produktuekin. Mundua dirudien, mundurik gabeko mundu bat marrazten digutelako. Uste dut azelerazioa dakartela, baina azalerazioa ere bai. Eta gu nahi ditugu erakundeak, benetan konprometituta daudenak, nahi ditugu erakundeak balioen arabera mugitzen direnak, eta horregatik komunikazioa da komunikazio eraldatzailea. Hala ulertzen dut nik komunikazioa, hortaz, hemen zaudeten guztiok eta ez zaudetenok, segi dezagun eraldatzen eta segi dezagun komunikatzen. Hemen badago ofentsiba bat, no? Azkenean ofentsiba internazional bat da eta politiko, sozial eta komunikatiboa da. Ja ez dakate bota militar batzuk, ez dakate atraje beltza eta urdina, eta hau dena komunikazioa da. Iruditzen zait, eztabaida ez dela izan behar euskara baliagarria den ala ez talentua erakartzeko, baizik eta eztabaida izan behar dela nola izango den euskara baliagarria talentua erakartzeko. Badaude gidalerro batzuk sare pribatibo horiek ez sustatzeko. Sare sozial horiek ez promozionatzea. Gero estetik izango izateke esklusibitatearena eta azkenik izango izateke dirurik ez ematea. Orduan, pauso horiek emanda, trantsizio hori egin genezake, gutxiago promoziatu eta sare sozial libreen aldeko apustu egin.